bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Josemiel, ze muz aldi bin. Ondo, banian gogu etxetxo bat izateko. Ondo zeok, bani ongi etorri eitea etorri nauk. Eskerrik asko, pasa. Ez, hause ekarriat. Netzat? Bai, ondo etorriko zaik, baserrik beti behar izatei katu bat. Arrazoidek? Mila esker, patxi. Estu asunez bizi naiz baina, esan bihar dizut aure. Mundu honetan txiki guztiak, haundiaren mende gaude. Orain horrela bizi gerata, ala izango zalen ere, negin etzera asko aseko, lehenago goze bazaude. Baina pixka bat errukituzu, pentsatu zazu hainbeste. Gure gileak bi oren gauzak berdin ikusten dituzte. Zorain arroza biltza bainan, laster behar dezu triste. Txakurra handi bat hor datorreta, kontuz ibili zindezke. Ni munduko baserritarri mozkorrena nauk, patxi? Ez dekain bestenekoa izango, motel. Eiza, kontu, katuoi neuk harrapatu beharrean? Katu horrek beak harrapatu neok ni. Harrapatze kontu hortan, hemen etzeo ginor libre. Ni behintzatez? Euno, Josemiel. Kaixo, patxi. Ara, ondo pentsauta baserrin katu ez ezik txakurrere behar izateek eta hause ekarri diat iretzat. Baina, patxi. Katu emendeatzeko.
Fina izateak ez du balio, alaxe iruditzen zat. Amenazuan unaitik bada, beti langile finentzat. Txakurra raio bildurgarri hau, gauza maltzurra da behintzat. Nikatu txiki xamarra ezal naiz, zu bezelago batentzat. Alperkerian honek eiten du, egun guziko bizitza. Katu saian esnatutzen da, arroturikan isatsa. Nixagu jaten txintxota ongi, hori da nere gintza. Gulangileok pertsegituta, txakurrak libre da biltza. Munduko euskaldunik kakatiena nauk, Patxi. Tia, motel. Ikaratu egiten nauk, erabat txakur batek harrapatzen nauenean. Ez aiz bakarra. Mingainen zeuket nik, indarra. Eunon, Jose Miel. Kaixo, Patxi. Gizonak ez hemendik ondo ematen bi atxurrekin da, hauetako bat hiri ekartzea pentsatu diat. Baina, Patxi. Soroa txukuntzeko. Baserritarra ez da, genionekoa, galerazi nahi didala, ala jaungoikoa. Nere jatena beti da, belartzainekoa, bekoan euri utzi, zutzat gainekoa. Atxurrakin egin du sekulako koska, eta txakurrarire horra da oska. Alako kolperikan ez zaidazu bota, zulurrazpirik ere ez didazu opa. Munduko gizonik eskaxena nauk? Eskaxa nau, pai, oso eskaxare, behin eukikonik satorra begibistan ta ies eginatzia, pa? Oraindik gaztea, sator artea juteko, Jose Miel. To, Patxi, enian satorra alde horretatik harrapatu. Harrapatu esan duk, kontuz. Aio, Jose Miel? Iu, nora oalazkau txiki. Aio, seme. Aio, bai. Gabon. Gabon, Jose Miel. Baserri, Uztapide, Zepai, Zabaleta anaiak, Olea, Alkaina eta semea, Kenbeita, zu faltazera. Ni falta? Bai, zu bakarrik faltazera gure sailean. Hori eskatzera etorri nahi zure gana. Ni zuen sailean falta? Ez. Mutiltzar geldituko naiz, baina ez daukat zuen arteko bokaziorik. Auspoa sailean zure liburua faltada. Bertsolari ona zera, Jose Miel, kontalari trebea. Piperra ere, ez daukazu auzoan. Ez, eskertzen dizut, baina nik, berdekeria batzuk botatzeko besterik ez dut balio. Zu hori baino gehiago zera. Zuk bertso sakonak dauzkazu sentimentu handikoak. Ez dakit, baina egia esan neri gauza sentimentalak ikeragarri gustatzen zaizkit.
Pelikulak ere, erromantiko xamarrak izan behar dute, nere gustorako. Hori da arterik sakonena, irria eta malkoa batean sortarazten duena. Oso liburu ederra atelako dugu, Jose Miel, liburuagatik. Hau, ekarri dizut lanean jartzeko. Aita Zabalak gastatuko zuen ba, diru puxkat honekin, ni animatzeagatik. Oso politiak dira, haze kuaderno txukuna. Baino, Kaiolak ez du kantatzen utxik, txoriare behar da. Arraioa, boligrafo haure, dotorea da horratio. Zorretan gelditua naiz oain. Horixe bera erosiko zioat, bihar peri eguna dek eta aurkituko diat gauza egokiren bat. Baina, liburua idazten badiat, zer egin behar diat ni gero. Liburu bat idaztea, hiltzea bezala dek. Dena esan da geldituko neok. Merke, Jose Mari, merke! Aizak, Patxi, oraingoan gauza batean lagundu behar didek. Ea irize iruditzen zaian. Launtzeko geudek? Aita Zabala etorri zaidek. Eta liburua eskatu zidak alajaina. Gara joan? Baina, ik Patxi, gizonak hiru gauza egin behar izaten dituela mundu honetan. Zuaiz bat aldatu, liburu bat idatzi, eta aurra izan. Bai, arrazoiek, hirugarren hauitea faltaek gizon osoa izateko. Horretan txezeukeat, kezka, gizon osoa izatera iritsitakoan, hil egiten dek bat. Baina, haike izateko asmoa aldek ba. Arbolak aldatu zen, ikasi nun aurrez. Idazlanetan ere nabil nahiko errez. Hirugarren horrekin jarri naiz bildurrez. Ez dakiz semerikan daukaten ala ez. Orain esan duala, bazeok bertso batik behin botatakoa. Zendoia kontatu zian lengoan, Jose Lizaso asiomezitzaian, soldauska Afrikain eginuala eta kontu horreta zirikatzen. Eneopa goatzen. Beltzen tartean ibilia da, errez egin dezu itza. Ezin ukatuan egin bainun, soldaduskako bizitza. Hainbeste hazienun izango, eskasa izan banintza. Aitaren bila etorri eta radio saltzen da biltza. Aizak, hoi zendoiak beak asmatuko zian. Ez diat ba uste. Ezin diat liburu egin. Liburua egiten baet, hil egingo neok. Edo guk akatuko gu Jose Miel eiten ezpaek. Artxanberri baizela bertsolaria. Ura baizela liburu bat merezi zuen gizona. Ni berriz, ni eneok ezer. Ura baizela zorrotza. Goierrik eman duen honen nahi izan zen Artxanberri. Kakarraioa. Orduan etzegoen Aita Zabalarik, eta hor joan ditu Gilobira Artxanberriren bertsoak. Jose Miel, gaur berdura merke dago? Hemen dauzket nik azenario, konak dira biztarako. Txorixo ederazkoa, Jose Miel, arrauz bat gozatzeko lai. Kaixo, Aita? Denetik daukat merke utziko dizut. Aizaki, nik enian hoi esan, Beti asmatu egiten zizkidate kontuak. Hau esan nuela batean eta hoi botanuela bestean. Bai, bestek idazten du gure liburua. Asixen pelarpello errota, lasarte eta basarri, Pedro Maria Otañorenak
jende askoren pozgarri, eta txirrita handiarenak ere nolatan ez jarri. Bertso zalea danarentzako badago zer irakurri. Bertso papera gateratzea zanlengo ohitura zarra, ta mingarria haien bertsoak haizean galdu beharra. Ta zure auspoari eskerrak itzalzori zantxingarra. Haize eta haize jardun ondoren berriro badauka garra. Etxerik etxe herririk herri egin dezulan gogorra, bai ongi asko azaldu ere bertsolarien alorra. Zure auspoa lagun harturik hori da obra jatorra. Euskerak eta bertsolaritzak badizu betiko zorra. Patxi, badakik, nik baino gehiozekin batek esantzian behin, gue liburue bestek idazten duela. Jaio gineneako idatzita daulare, esateitek, beste batzuk. Horregatik, ni alperrik ainauk. Alperrik? Alperrik zertan? Nere liburua, ikidatzi behardek. Nik idatzi? Entzuntzak, Patxi, nei etzaiak nererik akordatzen, nik beti zuen bertso zeuzket gogon. Ara bestea berriz, baguk beti ire kontuk eta bertso kibiltzeizki hau hitzetik hortzea. Ikusten, gure liburua bestek egiten dik, bestek, ik egin behardek nire liburue, Patxi. Tia, nik lagunduko jat, nahi baek, baina nik ezin dizkiat ireak sortu. Baina zer diok, Patxi, nik ezin diat zuek gabe sortu, nik zuekin behar diat, bestela enauk ezer. Izugarriek hau, izugarrie, igu gabe ez aiz ezer, eta gu berriz ez gaituk ezer ire ondoan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jose Miguel. Auspoagatik eta bertsoengatik. Baina horren beste ez tezu kitatuko nere gana daukazun zorra. Zure liburuaren zain daukazu. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu, herririk herri ibilizinan, gehienean umotetsu, goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu, txiste kontatzen paregabea, ta bertsotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.